da. Golantzik. Da lan beste asko, da gero arratzaldien berdo beste azalteko bombardeu izen zanien, lehen zandu baserrire joan nintzen da, enabaren jorbet opau, baserrire utzik. Aiztie ospitera erun da, eta osabie hilde, da etzik, eta gero batzaldien izen zan beste bombardeo bat. Da beste Durungako bat, ia militarra ditzatu eguen da Bilbora, kuartelien eguen Bilbon, da permisu eskatu da, Durungoko bombardeo izen zanien goxien, atzaldien tortuko da familie zer pasaba izako. Zezan, gizon gazte bat, umetxo bat eukin zeile betekue, da etorri zen, iluntzen berdo kuartelera joteko ordeni egaz, etorri zen Durangora. Da Andri zutzen, bueno, bombardeo bardo bazaldien botatzen bada biez, kanpora urtetik dago da urtea bien, Durangotik kanpo santure bitartien, eusan solo eta landak eta eusan asko eta araze kanpora urtea bien. Da ratzaldeko bombardeo entxe kanpo inbertan izin zan. Da matrimonio hoi, euren umetxugaz, irurek hil zien. Arek matrimonio umetxugaz ikusten abazan, pasan nintzen nien, euren ondoi pasan nintzen, baserrire joeteko eta irurek. Esazek izan ze, danak eusala bizirik izan ze bizaik izan. Euren albuen euen. Bomba zuru terrible bat eta txurie bombien gazak asfizioia bazan irurek. Umetxu entxe garbi-garberik euen, da irurek aja baten sartu eta emozien lurre irurek matrimonioa umetxu egaz.